Egunon, Anuska Laza, Irun Elespuru eta Izaskun Irazusta gara. Aretxabal eta Lanbide Eskolan gaude, eta bideo honetan ikusiko duguna da nola altza paziente bat garabiarekin gurpildun aulkira. Eskuen garbiketa higienikoa egin eta eskularrua jantzi. Behar den materiala prestatu. Pazienteari emango zaion zaintza azaldu eta bere laguntza eskatu. Gurpildun aulkia leku egokian kokatu, oinazpikoa kendu eta balastatu. Ohea ere balastatuta dagoela ziurtatu. Pazientea alde bien gainean biratu teknika egokia erabiliz eta arnesa ipini. Garabia gerturatu eta bere euskarriak oheazpian kokatu eta zabaldu. Arnesaren sostengu dispositiboa pazientearekiko zentratuta geratu behar du. Garabia balastatu. Garabian arnesa ondo kokatu. Beheko zingilak guruzatuta egon behar dute. Garabiaren besoa jaso. Pazientea kontuz eraman aulkiraino. Garabiaren besoa jaitsi eta pazientea eseri. Arnesa kendu. Garabia urrundu. Pazientea ondo kokatu. Pazientea agurtu. Eskularrua kendu eta eskua garbitu. Laburbilduz, eskua garbitu eta eskularrua jantzi. Materiala prestatu. Prozedura azaldu. Ohea eta gurpildun aulkia balastatu. Pazienteari arnesa jarri. Garabia gerturatu eta balastatu. Garabian arnesa ondo jarri. Garabiaren besoa jaso. Pazientea aulkiraino eraman. Garabiaren besoa jaitsi, pazientea aulkian ondo kokatu eta agurtu. Eskularrua kendu eta eskua garbitu.